Gurekin ditugu galdakaustarrak, gure lagunak, amaika, beraiek arrazoiak esateko. Euskal Herria munduan aitortua izateko eta bere biziraupena bermatzeko ezinbestekoa delako, bere buruaren jabe izateko aukera bakarra delako. Una sociedad solidaria basada en la justicia social, la igualdad y los derechos sociales. Derecho real a un puesto de trabajo, a la vivienda y a una vida digna. Servicios públicos fuertes y universales. Un gran sistema de protección social. Pensiones dignas. Reparto justo de la riqueza. En definitiva, porque queremos una Euskal Herria sin pobreza. Egungo eredu patriarkalaren injustizia gainditu eta emakume eta gizonen arteko beretako parekotasuna nahi dugula. Una democracia participativa, cercana y popular, donde tengan cabida todas las reivindicaciones, deseos y necesidades de la ciudadanía vasca. Porque queremos que desaparezcan la corrupción, la violencia de género, la discriminación, la exclusión social y el racismo y demás lacras sociales para construir una nueva sociedad. Etorkizuneko proiektu erakargarria eta ilusioz betea gauzatu nahi dugulako. Bakoitzaren jatorri eta sentimendu identitarioen gainetik eta familia politiko zehatzetatik harago. Euskal Estatua dibertsitatean oinarritua eraiki nahi dugulako, guztiontzako eta guztion artean. Bertan, zoriontzu bizitzeko etorkizun bat eskaini nahi diegulako. Gure hezkuntza sistema, oinarrizko hezkuntzatik gore mailako ikerketa esperoetaraino, askatasun osoz garatu nahi dugulako, Euskal Herriaren beharrak behar bezala asetzeko. Gure etorkizun ekonomiko eta soziala eraikitzeko. Burujabetza osoa behar dugulako. Burujabetza osoa behar dugu industria eta sektore publikoen garapenean, zein lehen sektorean, lurralde kohesioan zein elikadura arloan. Burujabetza behar dugu osasun sisteman, finantza sektorean zein politika fiskalean. Euskal Herri euskalduna nahi dugulako. Herritar guztiei inolako menpekotasunik gabe euskaraz bizitzeko aukera eskaini behar zaielako. Munduaren aurrean euskaldun gisa agertu nahi dugulako eta euskal kulturak munduan bere toki izan behar duelako. Libre eta zorontzuen Euskal Herri librea nahi dugulako, guk bai esaten diogu Euskal Estatuari, bai lehenengo Euskal Errepublikari. Gora Euskal Errepublika! Gora!